ondoren, Iñaki txalo saria jasoko ez du, zurekin antzerki mundun lagun izan dezu, eta beak etxe txalo sari bat badu, Pilar Aizpitarten eskutik. Iñaki gezetzik bere Andriake, Mariake mereziko da detaletxo bat, Imano Lamena kultura zinegoziak emango jo, lora sorta hoi. Malkopetak entzen. Bueno, segiko dugu, txirritxarra. Alaia, langilia, apala, umore handiko gizona, beti inguruko hilaguntzeko pres da ona, ala esaten de, ala definitzen den, Monikak idatzi duen zure liburu iskau irakurritako, zure ezur asko da ezala. Zure gertuko gala esate den, eta hemen Ignacio, Idoiak, Inigok eta Maitzek ordu asko pasade zurekin, antzerkin alkarrekin lan asko dizuelako. Eta pixkat igual Ignacio ez dakit bazu zein da lanen irudizea, Iñaki parte hartu du lan askotan ez dakit txintxo xamarra altzan o txintxo betetzea hartu zure aginduko? Txintxo xamarra, segunda ze ordu arte, ordu batetik aurre eguan ez txintxo pixkat biurritxo hau ez. Nahi mikronik pixkat kontu lakrimogeniko, kontu oberaldi serio, hori beste toke golfoagoa bat eman. Lan asko indakoa, beti prest. Ez ordu, gero ere. Oda gutxi arte ikusi denik. Iñaki beti azalduko da, topaketetan. Zuze bidea, izki egiez, baina, prest, beti prest. Koda lortia, nahi nahiz, ez baina la hogeta pikrotea esango gara esautu duna, ez? Eta nik, gainera disfrutez, izan da lan egin gaur emunia espezioria desagertzare joaia, ez dago maio hartu, ez dakit zerkabia gora egio, ez dakit nun ikusi denik Iñaki pide dio da esatea jetxai hortik, dozuetan tximo bat ez dela egota, tela bat montatzeko zerbait diteko beti prestu, ez? Eta hori bai, galtzako raia galdu gabe. Egiretzeko imposik izan da beti txukun galtzaren bituta goien hilia, ni erdien izkio jadala sigurtu zantara ez dakendea ez, doktore zidorki. Baita ere, parranda batzetan ere goizoko postetan, doktore zi ikaragarri batekin dantza, ni honditan Iñaki pio bezala legin izan. Eta ez egin ezagoen, ia dana ezago dezu egin, nire gero Tokio Golfo hori genuen musio hondi bat eta merezi Iñaki. Zuke bizipen bat baino gehiago ikozu, ez da kontatzeko? Bai, baino gehiago bai. Baina lehenengo esaten gatena da, ni punto lakrimogeno horrekin nahola. Ez dut egitea, baina izin da kanpuen danok topatu behani, zekaro, nabai antxetan lakrigunen jende asko elkarrekin lanin ongea, momentu oso pasatzen, lanien eizerdi jalatzen,
Eta bizimoroko egoeratiken bideo batetik da bestetik ematen zaitu eta jende asko gaur hemen topatu gana urtetan elkarrekin ez gea egon. Eta arrazoi hau izati Iñaki atiken, egun handio duelako, pani horretik emozionoten asko posten naiz, honi esker urte askotan ez dituten ikusi jendie berriz hemen topatzea. Eta hori bai, tolok esan duna, langile, ni antxetan hasi nintzen ninda zautu nuen Iñakipio, ni gelditu nintzen baina baina gizon eskonik danako balixo du. Ite zituen bere pertsonaiak, ite zituen hori dekoratuko zatilak inber baldin mazan. Egurre berranda horretiko nik ikarrikoet, danako prez, danako zehar, umore batekin danean. Danako umore eder batekin, beste giro bat jartzetzun, beha falta baldin mazan, pixke berandu etortzen mazan, igerrik ezan. Etortzen zanien behaia, aquí está la chispa, aquí está la salsa, ya beste bizi bate batetzun. Eta, da hori. Karlo, asko ditu garen zaren, Eta inigore, antxietako garaietan da ez, alkarrekin. Bai, azeratik, apuntatzi ginen, adikitzen ginen, ordu pila bat elkarrekin, lana eta parre, negar ez da, baina danetik egin izen dugu. Hemen ikusten dugu ez da, nahi nipi udalatxetik dituzunin, zerbait izan behar dugu da ikusten dugu, idatzitiko ezarrez dugu gari, eta profesak eta lan bat, garen nola dan, eta batiz bat, liburixka oso ondo azaltzen da, Iñaki bizimo honik detainatxo bat ez ego, eta egon batek ertazimuna, beste gabe. Tebara duzen atzerti eman ditan, eta liburixara gartzen den bezala, materiala emateko furgoneta zuen kamioneta bat, eta gero beste batzuk montatzea kotxetan. Eta juteko itziar gainean pasatzea egun, nola zen, txitxarro horretan guardezik ginen. Bide laguntzen. Gelditu zikusten, kotxin pase ginen, eta eta lantzerkit bestigetze behar, eta haunde ban, haunde bine, betiko kalderak eta txofarrak, aquí con los comitentes haciendo comedias. Eta, arriba dute baina, ginen gibi isik geldi emantzan. Era horta eta liburixak hola ez da lagatzen hori ezan duen, hitz askoz gehiago ez, lau bost hitz egiteko zantzen pilarrak eta nik megarrekin, Iñaki. Nire izenin, antxita antzerketa dina inbat urtetan lagunde zen garen apetzatzen da amengo lagundar hori zenien mundiala iz. Bueno, azkeneko hilabete honetan esanek egia, egunero egon gala elkarrekin, otopo indola bintzat, Iñaki eta Bino. Eta badakit Iñaki gondi bere buru galdetzen jola, esate jola, zergatik nahi. Nik ez dut hau merezi, hau etzain nahi topatzen. Eta nik uste dut gaur hemen, zure lagunak esan dago gauzakin, nahiko justifikatu edatzela zergatik zu gaur hemen, ezta? Eta Pedroke oso ondoen esan du, bengo ez jende langile, olako zerbait esan du, gaur, saritzea da hemen. Antxietan ezautu nun Iñaki, ezautu estena joan ikusle bezala, txiki nintzala, eta antxietan ezautu nun, eta gero lakrikunen, guretzako plazer handi bat, ez? Osea, behakin harremanetan jarri, eta ez ezko edabe zuzerin gurean etorri zakin. Nik, antzerki mundun ukitzituzu alako, ez dakit ez da, o padrinuako, Iñaki izan da niretzako beti haitxe bat bezala, bai? Zer, oso gazte nintzen hasi nintzen, eta zaitu izan ditun beti ondo. Toloko ondo esan ditun bere ezaugarri batzu, eta ni beste bat oso gogun, gerta bala gerta Iñaki itzala aserretzen, beti temple lasai, eta hori netzat estena gainean eta atzien oso importante izan da. Gaur egoera berezio baten dago, Iñaki, baina gaur tokatzen ditzen. Musike, gure, lakrikun bezala, o herriko antzerki zale eta antzerki gile bezala, gure zorionin berona eta musik gaur dinen Iñaki. Adana Consuela. Cacharo se habrá sentido. Ahora que este beste asko zateo, a ver, nik esplikaitu da. Hortik gara nik hori guzti deunekin, eskara momentu da, etorri zan dut nire, besteika, hola zela batzen. Eta,
antzerki mundu Iñakik egin duen lanan rekonozimentu bezala, Uztarriak komunikazio taldiak behai eskainitako liburuxka hemen daukazuen hau aurkeztuko deu. Eta orduan, Uztarriako kide orantza hartuko guenitza, pixkat proiektu honen nondik noako eta esplikatzeko. Eguardi ondan hori. Gero gutxilo jagingo zuen bezala Uztarria komunikazio taldik hilero aldizkai bat ateatzeu, internetego horri bat ebakeu, horrez gain bestela proiektu batzure aurrea ematen nahi geha. Hainbat liburu antea izen ditu, sortu zanetik Uztarria, bertzun bilduma CD batzuk bai, mendigida batzuk bai, bazkien artin da herrien zehar banatzeko hainbat produktu euskeraz. 2009tik aurrera proiektu berria jarri genuen martxan, da herriko pertsona esanguratzun inguruko biografilek, pixke formatu txikile hoko di, irakurterreza herri osuntza eskura harrileko irakurterrezak. Eta Iñaki Bergara fioi buruzkoa zazpigarren adela, zazpigarren liburuska biografikoa, aurten enkarnarei buruzkoa aurkeztu genuen, eta urti bukatzeko igual beste urrenarea aurkeztuko dugu. Hori da gure helburua. Fioi buruzko liburuskia nire eskuita gen Monika Juaristi idatzio, eta urte ditu, ikusentzuneko komunikazio ikasten nahi da, eta Uztarrian helburu ere beti izen da, bai kazetai gaztik herriko mundu honei loturi dakien ikasketa egiten nahi gazti aukeri ematia, eta Monikain jarrinen harremanetan liburu hau idazteko prestean galtzan da, bai eskumentzion da, liburu kalindeo eta emabai notitzen, liburu eskin nundik noakut, idazten da nola ibilida, nola esplikatzeko. Hainbeste momentu unkigarri eta erabazen egitzeko nire. Baina, alaitzek esan duen bezala Iñaki oso humila da, eta lanin hozien itzenin pasaziten olako pasarte bat. Otzen nio lehen gau nire bildurtuta enun ezolture egiten da, Otzen nio alako baten da. Gabon, Iñaki Bergara etxin aldauta. Ui, ez dakipa. Ez dakit hemen aldabilen, ontsa zango izurda. Bale eta. Beha parrez. Neu nahi zan. Zeu altzea da. Izu horaxo, Uztarriatik otzit, izuz Monika Juaristi nahi zan. Liburuski idazti pentsaduta. Aizu barka baino, diskura biko zinen eta. Ez, Iñaki piozera da. Bai, baino, nahi liburu eta. Nik zein depa biziontan, nahi liburu idazteko da. Liburu txiki horietako bat baino. Bai, baino, nik liburu eta. Nintzet azkenin onartu zuen da. Lanina zeginen da, oso ondo. Lata jarra eman dioat. Beha eta beste askorek, eta oso ondo, 3 aldiz ajuntau beha, eta oso ondo tratan hau beti, oso matxegarri izenan erekin behitzat, eta bat protagonisti beha da, zikenien naiz gehiago luzonko, bukatzeko eskerrak emati Uztarria komunikazio taldiei, aukera hau eman ditelako, niretzako oso berazgarri eta oso politi izan da. Gero eskerrik asko baita liburu hori osatzen lagundu diren elkarrizketatu denai, Maiorkan daudenak eta beste asko. Eta bukatzeko, eskerrik asko Iñaki behai, beti oso ondo tratan haulako eta oso ondo hartu haulako, eskerrik asko. Eske Monikak liburu nondik nolako batzu azaldu ditu, eta nik esan nahi zuet aztelenetik aurrean herriko liburu den batzutan ezaga egongo dela, bazkiek etxin jaso de azte honetan zehar, eta norbaitek eskuratzen nahi bago, Uztarria gero aukeri egongo da, eta jarri guren harremanetan, egoko liburuen. Eta guge eskerra emati Uztarrian partetik bai bazkidea nahi, proiektu aurrea ateatzi posible ditelako, udaletxe ere bai, emati laguntza guztileatik, eta etorrezea den dano ere bai.
Bueno, eta guain bukatzeko ja garaiare badata, hemen luntx, garaia esan nahi nun tripia batetzeko. Luntx txiki bat eskainiko dugu, eta geho Iñakin, badakit Iñakin gertuko betan, hemen San Agustinen bertan bazkaitxo bate izango dugu da. Bueno, eskerrik asko etorri zaten guztiri, eta Iñaki behai. Eskerrik asko.